Norai fundazioagaz egon gara, joan dan urtean moduan, aurten be, instrumentuak batu dugu zerrian, musika eskolako ikasleen artean, mezu bat eta gitzoren artean, mezu bat zabaldu dugu, instrumentuak jaso ahal izateko. Zer gertatzen da instrumentuakaz? Umetan ikasten gagozanean, momentu baten instrumentuak txiki geratzen jakuz eta etxeko bastar baten geratzen dira. Baina musika eskolatik sentsibilitate handi bat daukagu, bai irakasle ekipoen artean zuzendaritzan eta instrumentu honei beste bigarren bizitza bat eman ahal izateko. Eta bigarren bizitza hau Norai fundazioagaz lortu dugu egin ahal izatea, eta fundazio honek itzelesko lan bat egiten dau inserzio sozialaren inguruan. Baliabide bako familiakaz lan egiten dabe, musikaren bitartez gizarteratzeko helburuagaz. Beraz, fundazioa eskertu, Getxoko familiei eskertu euren instrumentuak egin dabezelako, eta eskolako irakasle guztiei eta lantaldeari eskertu ez dabelako bakarrik musika irakasten, baizik eta egiten daben guztia da musikaren bitartez gizarte baloreak sustatu. Eta horrek be garrantzizkoak dire gaur eguneko gizartean. Beraz, eskerrik asko fundazioari, Norairi, egiten daben lanagaitik.